Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Zergatik ibiltzen gara azkarrago hirietan? Hiriak autoentzat ala pertsonentzat eginak daude. Gaurko saioan urbanismoa eta ekologiaren arteko harreman ezkutuaz solastuko gara. Saioarekin hasi aitzinetik, omenalditxo bat Nafarroako paisaiei. San Migueleko mendilerroa baita, Oiantzarreko biziberria. Erronkaribarko 3 herritatik ikusten da San Miguel mendilerroa, eta 3 ere dute mendiaren gaineko jabetza. Burgi, Erronkari eta Garde dira. Ez dago errepiderik eta pistak gutxi direnez, jende gutxi ibiltzen da. Urrutitik arrasa ongi ikusten da haren irudia, denboraren joanean deus ere aldatu ez dena. Ezin daiteke erran gauza bera ordea, hegoaldeko mendi hegalen fisionomia, azken hamarkada hauetan eraldatu baita. Hau da, mendia aldatu baita herriotako bizimoldea aldatzearekin bat. Bueno, eta gaurkoan Itxaro Latasarekin gaude. Egunon, Itxaro? Egunon, Gorka. Bera arkitektura eskolako irakaslea da eta ekopoleko ikerlaria ere bai. Eta bueno, zurekin Itxaro solastuko gara, kaso gai ezkutu batez edo normalki ekologismoan burura etortzen ez zaigun gai batez. Eta hain zuzen ere da urbanismoa eta jasangarritasunaren arteko harremana. Justo zure ikerketa esparrua, dela urbanismoa, paisaia eta lurralde antolaketa, baina gainera jasangarritasunetik. Bueno, konta iguzu hortik, zer badu ikusteko urbanismoak eta gai ekologikoak? Panorama komplexua da eta pixka bat abstraktua da, baina nik uste baita erresa ulertzeko. Hirigintzaren espirituan badago ingurumenarekin errespetotsua izatea, bere espirituan. Eta hori lortzen ez duenean urbanismoak porrot egiten du. Zeta ez dio zerbitzua ematen behar den jendeari, hau da, hiriaren biztanleei. Orduan, izan behar da jasangarritasuna berez horrela jaiozelako. Gero, oso importantea da ulertzea, egiten ditugun jarduera gauzak lurraldean ezin direla improvisatu. Improvisatzen direnean ondoriak oso txarrak dira. Orduan ezin dira improvisatu, beraz zer da egin behar. Ada, nun jarri behar dira ez dakit nekazaritzarako lurrak, nun errepideak, nun merkatalguneak. Hiria nolakoa izan behar da, jasangarria izateko atsegina, aparkamentu nahikoa eukitzeko, ez horren kutsakorra izateko, hori nola lortu egiten da, badira ezaguerak, ez da jakin arloak. Bata da lurralde antolamendua eta bestea da hirigintza. Hirigintza hirietaz arduratzen da, lurralde antolamendua lurralde beste eskala handiago batean. Beraz da, horiek esaten dute nola bizi. Gure espazioa, gure bizitokiak nola antolatu. Zein da egoera hoberena jasangarria dena. Eta produktu horren, harreman horren produktua zein da paisaia. Hemen ikusten duguna, erabaki pilo hartu dira, ez da? Eta gauza pilo, hor jarri dira deusto, hemen auzo bat bizitegia, eta horrean daukagu paisaia. Ematen du dela zerbait espontaneoa, baina hemen gauza guztiak pentsatuak egon beharko lukete behintzat. Hori da, planifikazio terminoetan hitzetan, hori da jendeak ulertu behar duena. Itxaro, aipatu duzu, gauza hauek behar direla ongi pentsatu nola baitere, erraten aldugu gaur egungo urbanismoa edo urbanismoaren zati handi bat pixket altuntun egin dela edo ez dagoela sobera ongi diseinatua? Bai, arrazoi oso daukazu. Egia da momentu oso berezi batean bizitzen ari garela, aldaketa.
batzutan aldaketa estetikoagoa da, errealagoa da, baina bueno, ematen ari da aldaketari, baina oraindik jarraitzen dira gauzak txartu egiten. Noiz, begira, lurzoru horiek horren baliotsuak direnak nekazaritzarako, kentzen ditugunean, hor gainean eraikitzeko. Bai. Esan nahi dut, olakoetan jarraitzen dira egiten. Hor dirua, txanpona etekina dago tartean eta orduan. Baina, transizioa nork irabazten duen, hau aldatu behar da, derrigorrean. Hemen daukagu zerbait berriaren, sorrera, jaiotza, Norabait ere erraten aldugu planifikatzen dola gehiago diruak ezenez diseinu on batek edo jasangarri batek. Hori da, guztion onerako, ongi izaterako izan beharko izateke. Begira, oso importantea, hirigintza zer da, jendeak jakin behar du. Nola bizi gaitezken hirietan, hiri horiek osasuntsuak izateko, bideragarria, jasangarria, nola bizi. Nekatzen naiz ikaslei hau esaten, hori da urbanismoa. Urbanismoa ez da hirigintza, ez da eraikitzea, hori bai. Baina, irizpidekin. Irizpidekin. Eta erran dezakegu adibidez, igual orain arteko urbanismoa bizket jasangaitza izan dela, eta hortik segituta, hiriak dira jasangaitztasun horren erdigunea. Hiriak beti izan dire jasangaitzak? Ez da pentsatu ere, hori da bitxia izan. Hiriak hasi ziren horrela izaten industria iraultzarekin ondorioz, edo industriazilik ondorioz. Hau da, 18. mendetik aurrera. Lehen baziren osagarriak ziren sistemak, esan nahi dut. Elkarren ondoan bizitzeak, interesgarria zen, errentagarria zen zentzu guztietan, eta asmakizun bezala hiria oso zaharra da. Momentu batean existitzen den simbiosi erlazio hori, esan nahi dut. Batzuk bizi ziren bizitegietan, nun zapatariak, zerbitzuak, eta bestek landa eremuan, nun ekoizten zituzten produktuak, eta ziklo bat borobila itxita. Ekosistema moduko bat, ez? Hori da, biok ekosistemaren barnean zeuden, gero apurtu egin zen, klaro. Neurririk gabeko hiriak eta planifikaziorik gabeko hiriak. Porrota, hori izan zen. Bueno, eta etorri barri izan gara hona eta aterpera siduelako euria, eta itxaro, azaltzen zenuen, hain zuzen ere, hau bera, ere hirigintza dela eta urbanismoa, ez? Espazio hauek sortu dira, aterpe gisa eta elkartzeko, hori ere bai da hirigintza. Hori da, halako espazioen funtzioa, eta bagaude hemen, hauzonetan, Loiolako Erribera izena daukan horrexegatik, hemen saiatu egin delako hirigintza berri bat egiten. Badakizu hirigunetan, baditugu olako eraikinak errektangularrak direnak, zera bloke askokin, baina bloke horiek lotuta daude haien artean, eta barneko patioak ez dira ikusten. Badaude tailerrez eta parkinez beteta, ezta? Patio horiek pentsatuta zeuden hasiera batean jendearentzako, berdeguneak izateko, eta hori da hemen ikusten duguna, esan nahi dut, horrexegatik hemen, Erriberezetan, gauza onak egin dira eta beste baita pixkat txarrak. Eta importantea da esatea, begiratu eskerraldera. Oraindikan nahi eta askoz jasangarriagoa izan, menperatzen du edo lehentasuna dauka trafikoak. Eta hori da arazoa. Hain zuzen ere, hirien modeloa solasterakoan, badago ekonomilari ekologiko ezagun bat, Espainian, Manuel Naredo izenekoa, eta berak ere urbanismoaz eta hausnartu du, eta berak erraten du, gaur egun badela modelo bat, ez? Nik uste batez ere estatu batuetan eta zabaldu dela, urban sprawl edo deitzen zaiona inglesez, ez dakit zein den ongi itzulpena, konta iguzu hortaz, zer da hori? Nik hemen esaten diot nire ikaslei hirigintza sakabanatua, urbanismo sakabanatua, hori zer da, eta nahiko erresa da ulertzeko, nahiz eta kontzeptu arraroa eman. Hiri hazkundea nolakoa izan daiteke, hirien hazkundea izan daiteke olio orbain bezala, esan nahi dut, hiri hazkunde edatu egiten da, kanpora, baina utxunerik utzi gabe, baina egin daiteke beste modu batean. Egin daiteke hemen auzotegiak, hor industriagunea, hor merkatalgunea, eta orduan segertatzen da, dena bananduta, eta haien arteko loturak errepideak eta horrazten gara. Errepideak, gasolina, erregai fosilak eta hori da arazoa eta lurzoren kontsumoa. Hain zuzen ere, itxaro, erraten alda gaur egungo urbanismoaren zati bat eta hiriak
garraioan oinarritzen direla, edo garraioaren arabera egina daudela, ez? Derrigorrean, esan nahi dut. Eta ez pentsa bakarrik lehen esan duzun Estatu Batuetan, gutxiago hemen, askoz gutxiago egia da, baina baita ere, esan nahi dut. Lan egiten dugu leku batean, eta erosten dugu beste batean. Den beti mugitu behar garraioz, baina ez bakarrik garraio, baizik eta garraio pribatua, hori bai dela arazo handia. Eta, ikusten dugu hemen, esan nahi dut, mugitu, behar duguna eta behar ez duguna. Konbentzitu gaituztelako bidai handi horiek gero giza sare sozialetan jartzeko, hori direla bitzako garraio, ez. Lagun batek erraten zuen, karreterek balio dutela komunikatzeko, baina balio dute urruntzeko ere bai, ez? Urruntzeko, hori da. Hori da urbanismo sakabanautoaren arazoa, urruntzeko balio dutela, energia, lurzorua eta dena gastatzeko. Itxaro, hau izan dut nik beti, zalantza pertsonal bat, jasangarritasunaz pentsatzen dugunean, ez? Eraikinak behiratzen ditugu, eta eraikinak orokorrean nahiko itxusiak dire, baina batek pentsatzen aldu. Baina behintzat eraikin batean denak elkarrekin daude, eta beraz hori, hor partekatzen dira gauzak eta nahiko jasangarria da. Eta orduan begiratzen dut bertze hiri eredu batzuk, adibidez Hendaiakoa, Hendaian dagola, dena txalet unifamiliarrak dire eta modu sakabanatuan daude, eta igual hori ederragoa da, ez dakit, baina jasangarriagoa da? Zer da jasangarriagoa, ez dakit? Ez da bat ere jasangarria. Gainera horrekin bukatu behar da. Frantziak badauka tradizio hori anglo-saxoniarra, horrela gustatzen zaie bizitzea, baina ez da, eta jasangaitza baina erabat. Eta gehien kontsumentzen duena zera lurzorua. Orduan, eredu jasangarria da aurrean daukasuna. Hau da, zera altuera batzuetako eraikinak, tartean usten espazio berdeguneak eta atseginagoa partekatzen duen hori jartzeko. Baina jasanezina erabat. Erabat. Ez da zalantzaren bat, horren inguruan ez da, eta barkatu, jarraitzen dira egiten, Klaro, dirudunek nahi dute bere txaleta, eta hemen esango nizuke lekutsu pare bat, jasangaitza. Jasangaitza, argi eta garbi. Akabo. Bai. Itxaro, gai ez pixket aldatzen, urbanismoaz eta urbanismo jasangaitzaz solasean ari garela, atera nahi nizun, 2007ko Espainiako krisira eraman zuen elementu garrantzitsu hori izan zela burbuila inmobiliarioa, ez? Horre egiten aldugu kritikaren bat, erran nahi dut, hori izan zen adibidez eraikuntza, ez da gitera bat, irrazional eta pentsatu gabekoaren eredu, adibidez? Hori, zeharo. Hor ikasi genuen zer den ez planifikatzea. Eta hor ikasi genuen adibide perfecto ederrena konturatzeko zer. Hirigintza etzela momentu hortan. Zera hiriak eta habitableak edo bizitzeko bizigarriak diren lekuak sortzeko, baizik eta diru kopuru handiak, etekinak lortzeko. Planifikatu gabe eta hori ikasi genuen, ez dugun errepikatzen. Zeta, jarduera ekonomikoa da, baditut lagun batzuk esaten dutenak ezin dudala hori esan, ez dut ukatzen, jarduera ekonomikoa da. Baina jarduera ekonomikoa beste zerbaiten zerbitzura, ongizatearen zerbitzura. Eta gero, eraikuntzak eta eraikinak egin behar dira, baina ondo planifikatuta eta jasangarriak, nahaztu gabe. Nik ikusi dut, adibidez, noiz baitere grafiko batzuk, populazioak segitzen duela berdin-berdin, ez? Etzen egon populazioaren hazkuntza bat, baina etxegintza, eraikuntzak egin zuen bum gora, ez? Eta hori da erraten genuena, diruak edo merkatuak lehenesten duenean edo erraten duenean nola egin behar diren gauzak, ez? Grafiko hori urtero erakusten dietzera ikaslei. Zeta gero eta leku gehiago gastatzen dugu pertsona bakoitza. Pertsoneko metro kopurua handitu egiten dira etengabe. Zergatik, gustatzen zaikulako bigarren erresidentzia eduki, errepide gehiago erakitzen dira, aisialdirako lekuak, orduan etengabe. Horrekin bukatu behar da. Oso adierazgarria da, arazoa erakusten duena. Hain zuzen ere, atebera behar nizun txaleten gaia dela neri bereziki sumintzen didan kontu bat, ez? Zeren ikusten dut, leheno aipatu duzu, ez? Erabat beharrezkoak eta funtsezkoak diren lur batzuk, ez? Nekazaritzarako erabiltzen diren lur horiek,
ez ditugu baloratzen eta pentsatzen dugu, bueno, lur horiek daudela hor alperrik, ez? Da, aprobetxatu gabe, hor egin daiteke txalet bat. Eta orduan sartzen zaigu buruan, hirigunean dagoen belardi bat, dela espazio bat txalet bat egiteko. Txaletei, bueno, behar dute behintzat hausnarketa edo kritika bat, ez? Txaletkintza bat. Bai, ziria sartzen digute esan nahi, eta engainatzen gaituzte. Hori da, bai, hainbat jendek, zera Amerikarren, Ipar Amerikarren barkatu ametxo hori daukatena, hau da, etxea, jardina eta barbakoa egin, hemen salduna izan zuten burbularen kontu horrekin lotuta, ezta? Orduan hori onartezina da. Begira, esan dutatu bat oso importantea. Zein da tamaina ideala? Hau da, zenbat etxe bizitza, zein lurra tamainan, orduan, ideala. 120 piko bizitza hektarea bakoitzeko. Orduan, txaletak egingo bazen ditu, txaleta bakoitzak eukiko luke 80 metro inguru. Ez dira kabitzen. Ez dira kabitzen. 120 piko etxe bizitza hektarea bakoitzeko. Geratu ideia horrekin mesedez. Eta pentsatu, kontuak egiten dira ez da espezialista ditu izan beharrik. Berehala egiten dira, ez da kabitzen txaletak. Baina kapitalismoaren barnean horrekin ez dago bukatzen. Eta gero betikoa, gainera egoten dira ez dakiz zenbat etxe huts, ez? Beti erraten da, etxeak jenderik gabe eta jendeak etxerik gabe. Hori da. Inbertsio bezala, esan nahi dut, beste inun ez duzu lortuko etxe biztan lortzen dituzun etekinak. Horrekin, gobernua edo estatua harturatu behar da, baina bakizu ze kontra esanetan, begira kotxearena ez daki denbora daukagun. Alde batetik industria gintzak, automobil gintzak gehiak, gero eta kotxe gehiago ekoiztu nahi ditu, eta beste aldetik kendu nahi ditugu kotxeak. Hori nola lotu egiten da, beste horrekin gauza bera. Eta aipatu dugu, guzti honek badituen inpaktu ekologikoak aipatuko dugu, baina bertze gauza bat da gainera izaten alduen eragina gure osasun mentalean, ez? Gaur egun gainera gero eta gehiago jartzen duguna erdigunean, pandemiarekin zer erranik ez, hor ikasi genuen, hiriak ere bizigarriak izan behar dutela, eta ez bakarrik oziorako eta garraiorako tokiak, ez? Han bizi behar da. Gaur egungo hiriak itxaro ez dire sobera psikologikoki ez? Osasuntsuak. Hori da, eta pandemiak erakutsi du argi asko, esan nahi dut. Eta bueltatzen nahi zenolako harremanak du natura eta naturak eta gizakiak. Gizakiak behar du berdea. Eta berdea egon behar da hiria, eta gainera jasangarria izateko. Eta mentalki osasuntxoa izateko. Ados. Beraz, hor txeret egiten. Eta baratzeak oso elementu osagai interesgarriak dira. Zuzen ere hori galdetu behar nizun, bai? Gainera, hola, tal cual, baratzeak behar ditugu hirietan? Bai. Eta kulturak oso importanteak dira. Jendeak konturatu behar da gauza oso garrantzitsu batetaz. Eta zein da, gure elikadura ahalik eta gertuenetik etorri behar da. Baratza daukagula hor ikusten dugu pixka bat, abantailak zintzu diren. Gainera aisialdirako, biodiversitatea haunisteko badira. Temperatura jeisteko, ez? Temperatura jeisteko, Hirietan ere badago arazo hori. Zerbitzu ekosistemiko pilo, badakit beste kontzeptu berria dela, baina zerbitzu ekosistemiko pilo ematen dituzte baratzek. Bakarrik baratzekin gertatzena kontu bat. Ez, demagun orai denak ados jartzen garela, baratzeak egin, baina hiri batean badago atzera bueltarik, erran nahi dut, karo. Eraikin bat egin den tokian, zer? Botatzen alda eraikin bat eta baratze bat jarri? Erran nahi dut, zer egiten dugu gaur egun? Zer egiten dugu hiri batekin? Aukera paregabe bat nun dagoen, karreteratan, erretiretan. Horiek dira lekuak, esan nahi dut, atera behar ditugu kotxe guztiak, esan nahi dut, bizi behar gara, ez gara esklaguak edo, baina kantitatea asko kilometro pilo atera behar dira. Supermanzana izeneko kontzeptu bat, Salvador Ruedak, Bartzelonan sortu zuena, oso interesgarria da zentzu hortan, esan nahi dut, eta errepide horien ordez, hor jarri baratzak. Aprobetxatu utxuneak, bestela birgaitu, rehabilitatu. Seguraski, auto bat dagoen toki bakoitzean baratze bat jarriko balitz, horre, egongo zen ekoizteko hauserki behintzat. Hori da, ez hornidura osoa emateko, baina bai saltu kulturala, behar dugun kulturala. Zeta, hemen daukagu txip buelta eman beharrekoa. Itxaro, txip horri buelta emateko, egin nahi dizut azkeneko galdera bat. Ez dakit, ze neurri
proposatuko zenukezuk, bueno, hiriak pixkat jasangarriago egiteko, neurri zehatz bat. Bueno, kotxeak, lehenengoa kotxeak ez kendu, baina askoz gutxiago, eta garraio publikoa. Gero dibertsifikatu, esan nahi dut, ondo planifikatu. Eta ez bete, utxuneak ez dira bete behar. Hori da, hemen Donostian daukagun arazo bat. Momentu hortan, topoaren lekuan, oain lekuak kendu da, topoak kendu da, etxebizitza gehiago, ez. Esan nahi dut, beraz kotxeak kompaktoak izan, utxuneak ez utzi, eta dibertsifikatu. Importantena, bizigaren tokietan zerbitzuak egotea, lanlekuak egotea, garraiotzako denbora askoz gutxitzeko. Ez dakit entzun duzuten, zera 15 minutuko hiriari buruz hitz egin, entzun, hori da. Egunero behar ditugun gauza horiek, gure etxetikan 15 minutuko distantzia egotea. Farmazia, ez dakit, barazkiten da, hori, kotxeak eta 15 minutuko zerbitzu Herri txikiak modukoak egitea hirietan. Hori da. Begira, hortxen Itxaroren hitzak, ze hitz ederrak, utxuneak beharrezkoak ditugu gizaki eta utxuneak ez dira betetzeko, baizik eta gure osasun mentalerako eta ingurumenarentzako beharrezkoak. Mila esker handit Itxaro, hoixen gaurkoz, sarreratxo bat bertzerik ez, urbanismoa eta ekologiaren gai interesgarri horre. Mila esker, aukera mateagatik. Hoixen da. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.